bestea, eta, bueno, kanpoko ereduak hor dauzkagu gurekin, batzuk, gauza hona dauzkate, beste batzuk ez, baina, eta, agian dutzen zegu, ba, bueno, ba, moduriko hoberena, bueno, gu geharat, ba, bezala jarretzeko izaten, soilotzu bizitzeko, bizitza honetan, zelta jai horrea, zera, negarren ere, ingo dugu negarren, ketik dugu, baina, soilotzu izatea jai horrea mundu da, elkartasunean, elkarrekin, baina gabe, pues, importantea dela, geure eredua, geure nortasuna, geure pertsonaia, geure referentea, guretik, gure hizkuntzatik, gure kulturatik, batzoranetik, eta pizka bat ere egitzea, ez? Pizka bat ere, tampokoen aurrean ere bai, gurea, baldin badago, eta gurea ere egitzen badugu, ba hori izango gea, batetik, geu, batena, pozik izate jarretzeko, eta bestetik, besteekin ere, daukagun hori partekatzeko, besteen gandik jaso, gurea emanez. Eta orduan, pizkatortik abiatu da, pizka bat dago, ez? Baina, proiektu hau, guzti behar egun, proiektu guzti horren barruan, bada hor, guzti dekin, eta pizka eta orkestan egarena, bihurtzu mudaletzarekin eskualdean, bada zerbait zehatza. Ez, pizka eta guzti, bueno, eta lorea tamen daude, baina ere, ba, urtea, gamazitelako, euskalderdean, hausanketa egiten, hausanketa segi bat egiten, hausanketa partekatu bat egiten, kultura arloan, eta beste arlo batzuetan, Euskal Herrian ari da jende askorekin, eta nola bet, badokate eskarmentu bat, eta lan bat metatuta, esperientzia bat, eta kezka bat, eta bueno, dena goza bat, esarmentuko, baina bizkat, gaitasun bat ere badokate, nahi hori zuguran ez, eta hiekin batera gaude, eta eskualde honetan, nola bet, eskualde, lagupe honetaz, eskarte, aurkezpenak egin izan ditugunean, orduan, kulturaren, transmisiorako posgrado duan eta diputazio euskara teknikarekin eta bat, nola bai, pues, bueno, oarso tit. Interesa bat azaldu zalako eta oarso bada eskualde bat, ba, dinamikoa dana, aktiboa dana, amak komunean planifikatzen duena, lan egiten duena, nola bai, bazarete, edo bat ere, eta badaukazu esperientzia bat, eta duen, ni uste dut, oarso bada eskualde bat, herri ezberdina dituena, herri oso ezberdina, herri ezberdina pasaila bat, edo jaztun bat, edo lezu bat, edo beste lakoa, baina ondan en artean osatzen dezue ba, talde bat, eta hortan dezea zelkarrekin. Eta pixka bat duen, gaur abiatu nahi, bueno, gaur, eta abiatu nahi den esperientzia hau, ba, bada, esperientzia piloto bat, eta baina guri dutzen zegoena, ezin daitekena, importantea, ezin daitekena ere bai, bueno, maila batean eredu bat ere bai, ez, azken urteetan bat ez zuen, pizkatu zua gintzat egizea zenan, eta askotan ere, pues, bueno, krisiak ere pasa izan ditukura, ez, euskara taldea zuen dian, antere desarretu dianak, eta zer egin, eta nun dijo, eta pizkak ez da horien aurrean. Eta nola bai, pizkat, martxan jaren eran, prozesu honetan, auzolan handi bat osatu nahi da. Pizkat, zenara bat duzkagu no baiera, eta gure semana bat, ikasten egin du dianak, eta idianak, eta bat, ba, eskotak arrezuen edurutatik ikasi ikuko da gauza, eta sektor primario, sekundario, terziario, eta ez pisa buruz ikasi da zerteta dago, zerteta pasa, egual aztu, baina eratzu nara izki emat, egual kater bat horretxean tarri. Eta eskotan, sektore primario, sekundario, terzer, herrian bentu dozago. Herrian dozago, azaretara, gartzaia, gartzalea. Herrian dozago, arlo guztietan, zerbait egite pertsonak, zerbait emateko prestetek ezken pertsonak. Guk ez dakit eziketaren munduan, mundua zari garela eta hauen ungu txikita egin zizu gula putalore eta, bueno, zertan zaitu nola, zer gaiak dira importanteak, ba, osasuna, natura, ze natura egin babez da osasunik, zientzia, kultura, elkartasuna, ba, dode arlo batzuk importantea dira. Eta arlo guzti horietan, ba, dode pertsona, eta elkarteak erdiokan lan egiten dutenak, jakin duri badatatenak, zer eman badukatenak eta zer parte katu dukatenak. Eta eskotan jakin dori guzti hori, esperientzia hori, mandatzen hori gaitasun hori, pues hor dago itzalean, edo, bau, jende asko lan egiten duen erretik hartan po, baina herria burkatzean da, eta etxean bizin hori egiten dut hori, ez du herrian bertan hori dena parte katzen ez. Eta egite, guri dutzen zego, baina bizi gara jontan, egin beste krisi gora, krisi gora, dirik ere ez da gora, zertako, pues askotan bertan da zua gula indarrak ez, kanpora
egiragon gabe, kanpotikan ere nola ez, jasuko dugu. Baina bertan dazko haula, energia pila bat, eta pertsona pila bat, eta karte pila bat, asko bat ez dagoela, eta mantena dira, umeaz, eta iziaz, eta eziketaz, aurretaz, familietaz, irakaskuntzaz, arro guztietaz, eta bueno. Nola, proiektu honetan, egin nahi duena da, ba, prozesu honetan, protagonista, parte hartu nahi duten, elkarteekin, bai ikastetxe diala, izi elkartea diala, kulturakoa, eta kirolekoak, edo zen arlokoak, ikastetxe horrean. Parte aktibo izatea, urtean zer da, beteken programazio sendo batean, partizipatibo batean, eta bat. Eta gero, badagoela ere, daude herritarrak, elkarteak, ba, asko eman dezaketena, eta nola behi da, edak elkarrekin, amatu gunean, lanean jartzea, eta zerbait, urte osoan zehar, zerbait sendoa, hau zolanean esan dutzen da baina dut eta garratzea.